Ez espero genuen bezat nik gertatutako bainoan pixate motelagoa edo txigilagoa irutze zate lortutakoa oso ondila dela. Gaine ikusita ekitaldi hau inoren babesik ere ez dugu bilatu, gure baliabide kaskarrekin egindako gauza izan dela eta jendean erantzuna oso ondila, osea netako ikaragarria. Bai, nik uste egun ondia izan dudala eta goiz-goizetikan ilusio ondiz aritu geha, jendeare gogoa ondiz etorri da, bai lanera eta bai bere aldarrikapena egitera, eta bueno, era honetan ere ekintzatik, hitzetik hortzera eta hitzetik ekintzara pasagera Donostian ere, eta nik uste gaurko egunak indarra ondia ematen digula erronka berriari gogoz heltzeko. Itxiko ditugu mailak eta hasiko gea bizkat zenbatzen, ea ber Donostiarrek zer esaten duten, nahi duten ala ez. Nahi izan ezkero gure asmotan dago eta hau premisia bezala kontatzen dugu, datorren urtean prest gaudela taldeko Donostin bozketa edo konsulta egitea. Horren arabera, gure indarrak neurtuko ditugu eta neurrin arabera datorren hemendikan 15 egunea enatuna jasoko duzue. Bai, gure asmoa da, 2017an datorren bigarren olatu horren uinak aprobetxatuz txanpartu eta gure erabakitze prozesu horretan hastea da, eta honek indarra handia ematen digunez, uste dut argi geratu dela Donostiarron desioa hori dela, erabaki nahi dugula libreki eta demokratikoki eta gogotsu garela.